Kaixo eta ongi etorri guztiak Bikografiak saio berri batera. Gaurkoan ere Teia Fabrikan gaude, hemen Donostian, eta eskerrak eman nahi dizkiogu Teia Fabrikari, eta dakizuen bezala Bikografiak, Bagera elkarteak eta Hamaika telebistak elkarlanean sortutako saio bada. Eta gaurkoan ere beste bi artista, bi gonbidatu dauzkagu, Jone Amezaga del Frago eta Koldo Soret Berregi. Arratsaldeon, bikote? Kaixo, arratsaldeon. Bueno, dakizuen bezala pixka bat zuen biografian ibilbidea edo zeharkatuko dugu, eta pixka bat eroso senti zaitezte edo zertarako, eta nahi duzuena komentatzeko. Agian entzuleek edo ikusleek ezagutuko zaituzte, baina zertzela da txikitxo batzuk behintzat, emango dizkiet koka daitezen, bai? Jone, zu dantzaria zara, txikitatik, Donostiarra, Fagoaga dantza eskolan ikasi zenuen, ondoren okerrezpanago Gasteizera, joan zinen dantza klasikoa egitera, eta harrezkero dantza konpainia ezberdinetan aritu zara, jarraitzen duzu, eta zure sorkuntza propioekin ere bazabiltza, ezta? Mumus laborategian egin duzula, Lasalarekin ere, dantzaz konpainiarekin, uste dut hor gainera elkar ezagutu zenutela, baina bueno, gero pixkat gehiago kontatuko diguzu, ados? Eta Koldo Soret, zu musikaria zara, zure txikitatik uste dut musikan aritua, txistuarekin, eskusoinuarekin, orain beste instrumentu batzuetan zabiltza, eta zu ere talde askotan aritutakoa, baina agian orain ezagunen Nina Koiote eta Txiko Tornado, eta beste zerbait ere, uste dut kontatuko diguzula, duela gutxi, atera berri duzuen hori. Bueno, baina nik nahi dut zuek, kontatzea pixka bat. Orduan, aipatu dut biak, txikitan edo hasi zinetela, bata musikan, bestea dantzan, nola gogoratzen dituzue txikitako une haiek, edo zuek arte hauekiko edo zenuten harremanean edo, nola hasi zineten dantzan eta musikan? Bueno, ni hasi nintzen musikan oso txikitatik. Egia esan ikastolan, nik uste 5-6 urterekin, zegoela aukera eskusoinua eta txistua jotzeko. Eta nik uste hasiera lehenengo urtea solfeoarekin eta txistuarekin hasi nintzala, eta aurren urtean eskusoinua ere nahi nuen. Eta, bueno, bi aukera zuen da biak hartu nituen. Eta, bueno, hori izan zen ere hasiera edo. Eta biekin jarraitu zenuen gero urtetan, edo bat alde batera utzi zenuen, bestea, edo? Jarraitu nuen nik uste, eta ikastola utzi bitarte hortan, bai. Institutoko aldaketa hortan, baita ere ontzan musika berriak entzuten hasi, eta, bueno, instrumentuak baita ere aldatu. Eta hor ere aldaketa egin zenuen orduan instrumentu ezberdin batera? Bai. Hor bajoarekin eta hasi nintzen, nire nahiak erosi zuen bajo bat. Berak, ni baino 6 urte gehiago ditu, eta berari pixat harrapatu zion, kortatu, rip, zikatriz, Euskal Herrian zegoen rock radikal basko ditzen dioten horri, hori tokatu zitzaion berari gaztetan, ez? Eta ni beraren gandik musika asko jasotzen hasi nintzen, 12 urte nituela, berari zintak lapurtzen eta Walkmanean jarri, eta hor flipatzen. Eta egun batean baju elektriko batekin etorri zan etxera. Ni neuzkan 14 urte edo neuzkan, eta berak usteet behin edo jozuela. Eta ni ordundik, egunero, nuen libre nuen momentu bakoitza hori, bajua musika jarri eta gainetik. Eta zure kontua hasi zinen? Nire kontua hasi nintzen, hori da. Eta pasatzen ditut baino orduak. Engantxe bat, baino kriston engantxea. Eta hortik hasi nintzen lagunekin elkartu ginean, lehenengo talde egitean zua izan zen, hori hasi ginen pixka jolasean musikarekin, maketa bat egin genuen, jotzen hasi ginen, lehenengo kontzertua institutoan, edo ikastolan egin genuen, da gero institutoan, horrela... Musika hor eukizenun inguruan beti hor oso presente, ez? Bai, txikitatik eta gaina oso argi bezala hortara... edo ezakit, bai. Bai. Zure Jone oso argi zenuen, adibidez, dantzara bideratu nahi zenuela, edo dantza gustuko zenuela? Ez dakit oso argi, egia da hori oso txikitan hasi nintzen, etxean apuntatu zeatelako, estrakolar bat bezala. Eta egia da urteekin jo nintzela denbora gehiago ere ateratzen, dantza klasetara gehiago juten, beste batzuk alde batera uzten, edo denbora gehiago dedikatzen. Eta
Eta bai, eta izan zen pixkat gauza batek bestera eraman, erabaki arte konserbatorioaren ideia horretorri zen, bai ez da, Gasteizera mugitu eta bai, imaginatzen argi banuela edo nahi nuela, baina ez da ere izan zerbait oso esaten nula, bai, dantzaria izango nahi. Baina egia da, bazegola zerbait, horrego nahi nuna eta... Koldok aipatu ditu musika batzuk, ez? Bere gaztaro horretan edo identifikatzen dituenak edo hor zituenak. Zuk ere bat zenuen edo gogoratzen duzu gaztetan zer entzuten zenuen? Belaunaldi ezberdinetakoa zarete, ezta? Agian musika desberdina izango da, edo gogoratzen duzu etxean zer entzuten zenuen edo eta Gasteizen aritu zinenean ikasten? Eskolaz, zerbait konkretu esateko ez dakit. Nik uste oso influenzia ezberdinak, nik ere aizpazarrago badakaz, eta orduan nik uste justu etxean, ez dakit, Arreba Nagusien musika edo ambienteak asko etortzen diela. Eta gero... baina, ez dakit esaten. Eta Gasteizen dantza klasikoa egin zenuen. Bai, kasketa guztiak klasikoa zen da. Gerora ez duzu dantza klasikoa bakarrik dantzatzen. Gehien bat ez duzu dantzatzen, ez da? Bai. Nola izan da aldaketa hori? Dantzaz konpainian, aritu zara 3 urtez, 2014an sartu zinen bertan. Nola izan zen dantzaz konpainian sartzea? Hori nik konserbatorioa bukatu nuen eta egin nituen froga dantzazioan sartzeko, eta hori izan zen ere lehenengo lan profesionala, edo erdi profesionala, ze gazte konpainia bat da, hori lehenengo aukera profesionala ematen duna. Eta hori ireki zen bastante abanikoa, ze repertorio klasikorik ez dauka konpainiak normalki. Eta naiz eta dantzari gehienek badaukaten base hori, ez denek, baino, orain ja, ez dakit, urtero dantzari berria daude, orain ja pista galduta ditut, baino. Eta konpainia daukana da egiten dula koreografo oso ezberdinekin lan, eta oso proiektu ezberdinetan lan. Eta orduan azkenean da ikasten jarraitzea, eta abaniko hori irekitzea, eta hori izan zen pixka bat, beste lan egiteko moduak eta beste gauza batzuk. Ja bakarrik ez jakin, bizitu eta praktikan jartzeko momentua. Aipatu duzu koreografo ezberdinekin, aritzen zaretela dantzaz konpainian, eta musika estilo ere oso ezberdinekin. Eta hor, egin zenuten topo, urtea zehazki ez dakit, baina zuek Koldo 2013an sortu zenuten, Nina Koiote eta Txiko Tornado. Hori da, pixalen xago, lehenengo diskoa 2013an kaleratu genuen, eta nik uste izan zala, 17. Izango da, zakin, dantzazenko uste lehenengo 2. urtean izan zela. Bai. Hortikan, urtea hola, zakin urteak pixka dula, baina. Egia esan polita izan zen, zeren gu berez musika oso gogorra egiten dugu, eta batean dantzazetik idatzi ziguten, da eskaini ziguten aukera gure musikak, gure 3 kantu hartu, 2 edo 3 kantu zidan, eta Euskal Orkestra Sinfonikoko sokazko laukote batekin jotzea eta beraiek bitartean dantzatzea, ez? Eta egia esan esperientzia kristona izan zen, guretzako batzen ez lehenengo ensaioa egin genuenean oroleretan, iritsi ginean musikariak ari ziren gure kantua jotzen, baina era klasikoan, batean biolinekin eta izan zen, ostia, gure kantuak horrela ikustea izan zen pasada bat. Eta ja gero den elkartu eta guk dantzatzea gure musika eta guzti hori oso polita izan zen. Zuentzat ere, Jonez, egia da berak esan duen bezala, musika gogorra edo izan daitekena, zuentzat zer izan zen hori dantzatzea eta gainera zuzenekoan, zuzenean egoten ziren musikariak bertan, zer ziur aski zuek entsaioetan, entzungo zen dituzten, baina batean hortxe dituzue, zuentzat, ez? Bai, hori nola bizitzen? Gaina nik uste dantzazekin, ni behintzat egon nintzen proiektuetan, igual esango nuke bakarra, agian ez, baina izan zela musika zuzenan eduki genuna. Eta nik oso rekuerdona dakat ere. Batzen naiz lanean egon ginela Paolo Mojovic koreografarekin, pieza hontarako, italianoarekin. Eta oso
Bai, gaina berez, barrok zuen izena, orduan, nik uste, atal ezberdinak bezala zituela, ez, antzezlanak. Ba, egin zuten gainera askari barrokoa eta rockaren... Eta zan, bueno, laukote, soka asko laukote hori zan flipantea, osea, nola jotzen zuten. Eta beraiek bakarrik ikustea, hauek dantzatzen, zan, eta bapatean horrelako zati bat bazuen non, zuen mugimendua pixka bat, bueno, ez da ez gogoratzen ondo. Bai, pixkat, nik batzen estena aldatu itezela, trajeak ereken, pixkat klitxeaz. Bai, pixat. Baina, de repente ez atera hor, eta, pues, kamisak kendu eta roka sartu hori da, eta, bueno, lako... buruen mugimendua, eta roka, eta bai, baina oso ondo. Bai, oso divertigarria batzen nik ere, bai. Eta zuentzat ere, dantzariak hor, zuen musika dantzatzen zuzenean ikustea ere, azkenean ikuste dut elkar elikatzen den zerbait dela, ez? Bueno, arte eszenikoek ere, badute hori, zuzenekoak hori du, ez? Bestearen erantzuna, eta fusio hori, zuk ere gogoratzen zu beraiek ikusi eta agian indar gehiago, ez dakit edo? Bai, nik ez dakit. Niretzako esperientzi berria izan zen, egia esan, eta ez dakit. Oroitzapen oso ona daukat. Berriz ere eman den aukera bat izan da, agian dantzariekin horrela holtzan jotzea? Ez, sekula ez. Ja, ez, kontzertutan. Bueno, akaso, izan daiteke besteren bat, begira mendokagu Jone, animatuko da. Bai, noski. Egia esan horrelako, bueno, horrelako gauza berriak niri gustukoak ditut, ezakit. Pixkat betiko formatutik ateratzea eta zerbait berria egitea, ondo dago. Bai. Nik elkartu intzaituztet, baina berriz ere pixkat atzera ere egingo dut, Koldo. Aipatu dugu, Niña Koiot eta Txiko Tornado, nola iritsi zineten horraino? Aipatu duzu, zure lagunekin edo, bueno, talde ezberdinetan aritu zarela, gero etorri zen 2013an lehen diska, baina aurretik hasi zineten, nola eman zenuten bilakaera eta noiz sortu zen taldea? Bueno, berez, Uxu eta biok aspaldi ezagutzen gera, baino, 2010an, ez, 11an, horrelako zerbait, Fermin Muguruza oso laguna daukagu ere, eta berak idatzi zigun, esanez proiektu berri bat zuela, eta behar zuela, haber nahi zuen Uxuak proiektu hortan parte hartu, eta nik baita ere esku bat botatzea, eta hor egotea proiektu hortan, eta Zantzuloak filma, dokumentala, eta orduan, momentu hortan, Uxuak bai jotzen zuela lehenago, Las Culebrasen hasi zen bateriarekin jotzen, baina urte asko eman zituen bajo gabe eta horrela, eta pixa bat berari laguntzeagatik, zanen, guazen lokalera, eta hasiko gara pixa bat, jotzera, biak. Eta nola biak juten ginen, eta ni gitarrarekin juten nintzen, eta nabaritzen genuen horrelako utxune bajoa faltatzen, eta ni hasi nintzen pedalekin eta jolasten. Jolasean pixka bat bajoak ematen zuen loditasun hori pedalekin bilatzen. Eta, hasi ginen hor enreduan, esan dezagun, ez? Eta egun batean eraman nuen, esan, gaur eramaten ibiltzen naiz baita ere, grabatzen eta horrelako pistetan eta grabatu nuen egun batean, bideokamara bat eta eman genuen ere, horrelako bideoklip edo, guretzako, eta hasi nintzanean montatzen etxean, esan, ostia, baina, kanpotik ikusi da bezala, ez, honek zerbait badu, ez? Uxuari esan nion, eta bai, niri biltzen zaigu aitar, eta zaki zer bat, aprobetxatu dezakegu denbora hori, eta dixo bat egin, ez? Eta hor hasi izan. Gure historia baina izan zen hori, ez genukan inungo, zakit. Asmo bat, asmorik edo, ez. Baina nik beti izan ditu nire taldeak eta nik beti bili naiz hortan, baina Uxuari zerbait berria bezala zan, eta gero bera berean, Zuloak ekin baita ere ensaiatzen eta horrela hasi zen. Eta izena? Nondik etorri zen? Izan genuen, bidai bat egin genuen, Kalifornian, eta 3 hilabete egon ginen Kalifornian, San Francisco egon ginen, hirian. Eta hori gogoratzen naiz, hilabete bat hola genera matzalaia bertan, eta ni hilabete bat eraman instrumenturik jo gabe, ez? Eta lagun batzuekin gau batean horrela trago batzuk hartzen eta esan ziguten, ze jungo geha hauen lokalera jotzea, ezagik zer? Eta ni, venga, gozen.
Eta juginan jagara-garro batzuk hartuta, ez dakit zer, eta hasi nintzen bajoarekin, ez dakit zer, can I play the guitar, no sé, eta bai, hartu, gitarra hartu, eta guain, venga, da bain kantatu, eta can I play the drums, no sé, eta venga, eta nik bueno dena, eta batek esan zuen, como, jode honek, zuen laguna hau, tornado boia hau edo, eta bueno, ja, hortik bat, nire bango lagunek, ja, txiko tornado, no sé, hasi zian, eta gizer. Eta gero, bidai hortan bertan, juginan baitare desertura, Josu baterira. Eta uxuei gozan horrelako barroka handi batara, eta hori xerita zegoen, indiarrak bezala hor pelikuletan ikusten dira bezala. Eta ja gaua iristen nahi zan, da uxua, venga, Jose, hemen oso guztuan nago, ez dakiz zer, eta venga, uxua, venga, niña koiote, venga, ja, koiotearen, azkenan koiote gaudet. Eta horrela, hasi izan. Tontakeri hori, bueno, izenen kontu hori hor gelditu zen, eta ja izena aukeratu behar genuenean, edo diskoak aleratzeko, eta guzti hori, esan genuen eta zergatik, niña koiote eta txiko tornado, eta hola. Horrela izan zen historia. Zer polita. Bai, ordena bai. Nazioartean asko ibilizarete zuek, eta bazabiltzate, zu ere Jone, batetik bestera ibiltzen zara, ezta? Ezain urruti. Momentu honetan, konkretuki, lanen bat prestatzen ari zara, eskuartean baduzu zerbait? Edo zer ez duzu, akaso? Orain ez nago sorkuntza batean horrela. Egia da justo nire gauzatxo batekin beti gaudela, ze oso lasaigoaz eta aukeratu zen bezala, orduan hori izan daiteke zerbait prestatzen da. Manu gainerekin egiten ari zaren hori? Baina bestela oraintxe bertan ez nago, badaukat sorkuntza bat, baina ja 2023-rako, baina orain aktuazioen momentuan nago. Eta sortzera edo sortzeko momentu horretan zerk ematen dizu jak hori ez, sortzeko gogo hori edo nondik etortzen da inspirazioa? Esan duzu batzuetan prozesu oso luzea izaten dela, ez? Lan batekin hasi, beste batera ere joaten zarete, gero berriz ere hori hartu. Zerk sortzen du edo zein izaten da iturburu askotan? Egia da nik ez azkat, nire lehengo sorkuntza egiten ari naiz orduan ez daukat patroirik. Eta justo kasu honetan, hori esan duzu bezala, Manu gehin perkusionistarekin ari gera, daramago sorkuntza ikerkuntza batekin galbi urte. Eta hau etorri zen justo bere aldetik, ze beraz egon masterra mailerako lan bat prestatzen, eta justo kasu honetan sorkuntza hau etorri da asko disiplinak elkartzearen nahietik, eta disiplinartekotasuna nola landu, edo ze modu ezberdinetara landu eta gure modua zein den aurkitzeko, pixkat hortik etorri zen nahia, eta gerora jungera egiten. Ezakit horrengo sorkuntza nondik etorriko den inspiratuta, eta egongo den. Eta zuen kasuan berriz, musika sortzen duzuenean, zuek abesti batzuetan hitzak erabiltzen dituzue, beste batzuetan instrumentalak izaten dira. Nondik etortzen dira hitzak, nahiak, edota nondik instrumental horiek? Eta zein noiz edo? Bai, normalan, nahi jogia esan beti diska bat egiten detenean, esaten dira, azkena izango da. Bai? Gehien bat hori, asko zenterratzen naiz hortan, eta erotu egiten naiz horrekin. Eta, sorkuntza prozesua izaten da, normalean, edo alde batetik nik egiten ditut kantuak etxean, edo bestetik, eta normalean hori egiten dugu, hasten improvisatzen lokalean, bion artean, eta bion artean sortzen diran riffak eta guzti horrekin, grabatu egiten ditugu. Eta hortik, gustokoak dituen zatiak eta hartzen juten geha, eta juten geha kantuak eraikitzen.
horrekin. Eta gero instrumentalak edo ez, kantuak berak eskatzen dugu, ez? Letra behar duen edo ez. Ezakit. Eta biak gozatzen ditugu asko gainera, ez? Bai. Batzuetan letrak zuenak dira eta besteren batean badibidez Arkaitz Kanorekin ere lan egin duzue sekula, uste dut Maialen Lujamiok ere litraren bat sortu zuela. Halakoetan nola izaten da zuek musika eman eta beraiek hitzak jarri? Alderantzizkoa egin duzue, batzuetan bat, bestakit, pixkat. Egia esan, desberdinak izaten dira kolaborazio hauek, baina, Arkaitz Kanorekin adibidez, ja ohitura moduan hartu dugu, eta beti disko guztietan kantu hitz bat gutxienez egiten digu beti. Niri adibidez, musikarekin horrelako errestasuna daukat, musika sortzeko, baina hitzekin gehiago gustatzen zait. Gehiago sufritzen dut hitzak egiterako orduan. Eta Arkaitz Kanorekin da pasada bat, nik pasatzen diot maketa bat melodiarekin, berari bidaltzen diot, eta berak bidaltzen dit letra enkajatuta perfecto. Bai, azten ez berak bidaltzen dit, eta ni daukadan melodiarekin, hor enkajatua bidaltzen du, ez? Eta gainera kriston errestazuna dauka hitzekin, ez? Ordu betean egina daukat, da pasa. Horrelako estudioko data bertu daukagu egunean, beti daukat horrelako kolapso bat, letrekin. Arkaitz hori mesedez. Arkaitz, eta Maialen Lujambiorekin baita ere, azkeneko diskoan parte hartu du. Bai, azkeneko diskoa izan dela pixa desberdina, zen egin dugu zati bat da erdia, bi disko dira, viniloan adibidez dira bi vinilo, eta CD-an baita ere bi CD daude. Batean da Niña Coyote eta Chico Tornado, eta bestea da Don Condor eta Ñora Lakran. Eta batean jorratzen dugu betiko gure estiloa, esan dezagun, rocka edo rock gogor hori. Eta bestean egiten dugu kumbia surf, horrelako zerbait atera da, orduan, berreskuratu den ere esku soinu zarra, 30 urte ondoren. Eta ze izan da berriz ere hori berreskuratzea? 30 urte egon zara jo gabe? Esku soinua, noiz benka igual hartzen nuen, gogoratzen nahi zabenik pixan. Bai, esperientzia polita izan da ezakit. Egia esan kumbiaren kontua izan da Mexikon bira desente egin ditugu, eta bazegoen bira batean leku guztietan topatzen genuen, ez? Eta brometan hasi zan, 2016ko hortan, egin genuen bira batean, esan, noiz baita inbar dugu kumbia talde bat, ez dakit zer. Eta gaina, hango lagun batekin, berak esan zigun, ez? Bai, gaina, gauza izan zen eri, Guadalajaran, kontzertu batean geundela, tipo batek galdetu zidan eri, eta ¿usted cómo se llama? Eta Nikoldo, Kondor! Esan zidan zidan, que txingon, eta tal, eta hori hasi zen, esko jonua horrekin, nik ez nion esan Koldo nintzenik, Kondor, bai. Eta hori, eta lagun honek esan zuen, talde egiten bat zute, izan martzate Don Kondor, eta zu Ñora Lakran, Ñora esaten diote señorari, ez? Eta hori, izen hori baita ere, 2016etik eta zegoen hor gordea, eta zenun pentsatzen kupia talderik egitea ez ere, baina, urtean eman digu hortik, eta esan genuen probatuko dugu, eta seginen kantuak egiten, eta hortxe dago. Eta hori atera da. Bai.
gaudela. Igo da berriz, euria azpitik, sua lehiotik, heldua zara soilik. Igo da berriz, euria azpitik, sua lehiotik, heldua zara soilik. Ze politxe eta biek aipatu duzue, jolasa edo espero etzen lekuetatik, ez? Batzuetan, jolasten hasten zara probatzen eta zerbait ateratzen da. Dantzan ere nik uste gertatzen dela, ez? Arte askotan agian antzerkian ere jolasetik. Uste duzue gaur egun gutxi jolasten garela? Edo jendea oroar, akaso zuek ez, probatzen dituzuelako gauza ezberdinak, bata bestea, baina oroar akaso galdu dugula, gauza ezberdinak egiteko gogoa, ilusioa, irudimena, akaso pixkat? Ez dakit, egia esan ez dakit gauzak gaur egun denak egiten diren saltzeko edo irudi bat emateko edo benetan sortzen diran, hori izaten dezunen sormena jolasteko nahi hortatik, ez? Nik dudak izaten ditut egia esan gaur egun. Ze puntura artean sormena benetan hori sentitzen dezulako eta hori ateratzen zaizulako, edo kanporako produktu bat egiteko edo, ez? Orduan, edo gaur egun baita ere, dauzagun sare sozial horietan edo bizitza digital, virtual hortan oso sartuak gaude ere, ez? Eta irudiak pisu handia du proiektutan, ere. Zu ikustezu talde bat eta irudia oso polita dauka, eta ez dakit zer, eta gero zoaz kontzertua ikustea, eta txusta bada. Mierda bada. Edo kontrakoa, ez dakit ere gertatu daiteke orduan. Ez dakit. Hausnartzeko galdera bada, Bai, ez dakit. Nik uste igual, helburua dagoen edo ez dela zerbait hor importantea, ez? Osea, jolasa esatezunean, hori, jolasten bat zera, helburu batekin zerbait sortzeko edo zerbaiten bila zoazelako, hor norarte galtzen den jolasaren esentzia edo ez, eta helbururi gabe, eta orduan esatezu gutxi jolasten gera, ez dakit, pixkatera egiten ditugu gauzak helbururi gabe, ez dakit agian ez asko, ez dena, eta igual dut. Bai, ez dakit, bai. Momentuko plazerraren gatik bakarrik edo. Zuk adibidez elkarrizketa batean pixka bat lotuta irakurri dizut, askotan ere behartu egiten gaituz, aurten beste ikuskizun bat egin behar dut, ez? Edo nik idazleren batekin hitzein eta aurten atera behar dut bat, eta datorren urtean beste bat, edo antzerki konpainiak aurten emanaldi bat egin behar dut, hurrengo urtean hor presio bat ere badagoela, ez? Egin behar dut hori, ez? Eta ez agian, esaten zenutena, sortu egin dugu zerbait, beste leku batetik edo. Hori sentitzen duzuzuk adibidez, behar badago emanaldia berriak sortzekoa edo eta diska berriak ateratzekoa? Bai, nik uste dantza konpainiek behintzat bizirauteko daukaten modua edo eraikita dagoen zikloa hori dela urtero edo bi urtean behintzat. Diru laguntza berria jaso behar da, orduan beste proiektu berri bat sortu behar da, ateratzeko oraindikan agian, nik asko ikusten dut, konpainia asko daudela redaktatzen proiektu berria aurrekoa estrenatu baino lehen. Orduan, batzut ez, nola da posible, ez? Hor sortzailearen nun dago, ez? Eta bada zerbait, hori,
pena badela, ze nik uste kalitatean afektatzen duena, baina aldi berean hor dagoz hori burbuja hori, eta hori da modua edo funtzionatzen duen modua oraintxe bertan. Eta bai, orduan jolasarena ez dakit ja, gero benetan profesionalkin geratzen, montasko daude, baina sortzeko, baino bai, nik hor ikusten dagoela, itota. Eta, musikaren munduan ere halako zerbait dagoela esango zenuke? Nik bai, esango nuke baietz. Gure kasuan ere horrela izaten da, jotzen jarraitu nahi badezu, ezakit. Eta baita, guk gehien bat egiten dugu gure beharrarengatik kantu berriak jo, azkenean noski, disko bakoitzarekin bagite dituzu, bazakit, laro, egun kontzertu orduan, azkenean, repertorioa berritzeko hori da, ez? Orduan hortarako diska berri bat behar dezu, eta horrek baita ere eragiten du kontzertu gehiago ateratzera ondoren, ziklo bat bezala da azkenean, ez? Eta hoxe, bai, nik uste dut. Galetu nahi nizun pixkat, zuek zuen letretan euskara erabiltzen duzue batez ere, eta ingelesez ere bertsioak eta egiten dituzuenean. Hori autu bat da, zuen erabaki bat. Askotan entzuten da, ez, hemen, euskaraz bakarrik abesten baduzu, ez zara iritsiko, ez dakit nora, adibide garbia, zuek, nazioartera iristen zaretela. Baina zuek olakoak ere entzun behar izan dituzu, zergatik ez duzu gazteleraz egiten, edo ingelesez gehiago, ez dakit. Bai, noski, askotan, bai, zergatik ez duzu. Nik oso argi daukat euskaraz egin nahi dutela, ez? Oso argi daukat horrela ateratzen zaidalako. Gazteleraz kantatzen eri oso arrautza bezala egiten zait. Eta, bertsioak bai egin grabatu izan ditugunean, ingeles, bakarrik hor kantatzen dugu ingelesez, eta, errespetatzearren baita ere kantu horiek, ez? Eta hoxe, baina bai, askotan esan digute hori. Baina, ezakit, gure nahi ez da inoiz famatuago egitea, edo muga gehiago zeharkatzea, muga gehiago zeharkatu ditugu, nahi dizut esan euskeraz kantatuta. Guri, Espainian asko jotzen dugu. Asko, edo esango nuke uneko 50 edo gehiago. Bai, eta goazen dututen gehan beti bizitara, Valentzia, Aliziara, Madridea, Barcelonara, beti jendea tortzen da ikustera. Sarrera bat pagatuta, eta gure esaten dugu, egiten dugu musikarekin, euskeraz kantatuta, nola da posible. Hori pentsatzen duzuen zerbait da, Bai, ezakit, edo bai, harritu egiten gaitu, egia esan. Esan daiteke agian, ez dakit, hitza ez da asko gustatzen, baina komertziala ez den zerbait egiten duzuela eta horrek harritzen zaituzte, euskaraz, eta agian hain ohikoa ez den musika tipo bat egiten, eta hala ere jendea etortzen da, ez? Bai, nik uste, jendeak esaten hitz egiten digu beti guk zuzenean daukagun energia horri buruz, ez? Orduan nik uste hori pasatzen dela hizkuntzaren gainetik, ez? Eta nik uste, agian, ingelesez egingo da genuke, beste talde bat izan. Osan ez esan beste... Eta daukagun gauza... Zuen bereiztasuna, euskeraz egitea. Eta jo dugu Las Vegasen, jo dugu San Francisco, jo dugu Buenos Airesen, jo dugu Santiago de Chile, jo dugu Tokion, jo dugu, mundu guztian zehar, Rusian, Moskun. Argi dago hizkuntza ez da muga bat. Hori da, ez? Eta gaina kanpoan normalean jendea ez da konturatzen, euskeraz kantatzen dugu. Las Vegasen ikusten ari dan tipo batek ez du, ez da planteatzen zertan kantatzen dugun, ez? Gehien bat, nik uste gaina galdera hori egiten digutela gehiago hemen, Euskal Herrian, ez? Eta nik, musika eskola batean lan egiten dut, eta nire ikasle txikia dira, 8-12 bitartean dauzade egingoak, eta beraiek galdetzen didate, eta ara juten zatenean, baina euskeraz kantatzen ez dute? Noski, euskeraz kantatzen dugu, beraiek harritzen dira pila bat, horrek ez. Eta gero jendeak galdetzen dugu. Euskeraz kantatzen ez dute? Bai, noski, zeingo dugu, ez dakit nora jun, eta batean letra guztiak ingelesera pasa edo gaztelera pasa, ez? Zenbat arkaitzkano beharko genituzte hori guztia egiteko, ez? Hori da. Eta orduan, bai.
bai. Zuk adibidez, zuk ere txikiekin lan egiten duzu. Bai, orain asko. Orain hasi zara edo, eta zer moduzkoa da esperientzia hori, gazteekin edo txikiekin dantza edo egitea? Bai, ni aurrentzako sortu genuen emanaldi bat, 2019an estrenatu zen oso haur txikientzako, 0-3 urte bitarteko aurrentzako. Eta jo, nire irekizidan beste mundu bat, oso esperientzia polita iruditu zitzaidan. Ze gaina oso gertu daude, jartzen dira estenatoki gainean, jartzen dute hola konjintxoak, eta gara, antzokiaren arabera baino. Eta publiko superberri bat iruditu zait, oso, ezakit, gehien gustatzen zaitena da kodigorik ez daukan, ez dakite ikusle diala, eta hori oso guaia da. Ez dakite hor gertatuko denak hasiera badaukala, amaiera badaukala, harreman bat existitzen dela artista ikus, ez dakit beste, eta oso polita da. Bai, gaina justu emanaldi honekin egia bukaeran ere hain txikia direnean askotan gero egiten dira interakzioak, bukaeran, beraiek ikutzeko gauzak eta super, enun inoiz pentsatuko gainera aur txikientzako zeo zeingo nukenik edo ez zegoen, ez dakit. Eta atera zen eta oso polita iruditzen zait. Eta orain nago giratzen beste emanaldi batekin aur txikientzako ere, pixkat helduentzako, 5 urte arte. Eta ere oso ezberdina da, baina bai gustatzen zait. Enuke agian bakarrik egingo aurrentzat, baina ez dutela egiten, baina bai, berria. Aipatu dituzu ikusleak, zuk ere aipatu duzu, leku ezberdinetan aritu zaretela, nolako ikusleak gara hemen? Edo lekuaren arabera ikusleak oso ezberdina gara? Gaur nik ere eskolak ematen dizkiet antzerkikoak umei, eta gaur batek esan dit, gaur ez dute lehengo gunean bezain beste barre egin. Eta esan diet, baina ikusleak ezberdina dira, gauza ezberdingatik barre egiten dugu, edo desberdin hartzen dugu musika bat edo emanaldi bat. Zuek ezberdintasunak nabari dituzue horretan? Beroagoak leku batzuetan edo gehiago sartzen dira, distantzia gehiago hartzen dute beste batzuek, ez dakit. Nik uste, gure kasuan askotan izaten dela, faktore asko izan daitezke. Lekua, ordua, eguna, bertako giroa. Ze azkenean repertoria bera edo antzekoa jotzen duzu, eta zergatik batzutan daude, erotuta, ez da zer, eta beste batzutan horrela, ez? Hori tokatu zaizue, horrela zuen kontzerturen batean? Noski, askotan. Bai. Karo, zu jute mazea jotzea, dozein iritara, ostegun batean, arratsaldeko 7 ditan, jendea justo lanetik aterata, eta 8 ditan kontzertua ikustea, hurrengo gunean lanera joan behar dira, igual, horrela igual ez da, baina geldi, noski, igual kontzertua, eta gero jodegu normalean, gero mertxandai zinen, eta egotek, eta que konzertazo itan, una pasada, ez, esaten dizute, ez. Eta guretzako beti sentsazioa da, konzertazoa guretzako da, harreman hori dagonean, publikoarekin, ez, jendearekin feedback bat egoten danean, ez. Eta, ezakit, guk esaten dugu, modo YouTube, ez? Etxean egongo balira bezala, YouTube, ni nago hemen izerditan dena ematen, energi guztia askatzen, eta zu zaude horrela zure garagardoarekin, eh? Errespetatzen, noski. Baina eta gero beste batzutan, jotzen badezu gaztetxe batean, gaueko 11etan, larun batean, izerdia dago, tragoak erortzen dira, jendea zurekin dago, ez dakit. Orduan nik uste dut zer ikusi handia daukala, gure kasuan, eta esan igual beste talde batzuetan, edo beste beti jendea erodatua dago, baina ez dut zen nik uste lekua, ordua, energia dagoen. Zure kasuan, Joni, oso ezberdina da, bai, oso ezberdina da. Edo dantza ikuskizun bat. Baina ez dakit nik esango nuke pixkaterea antzokiaren arabera, ze batzutan notatzen da,
izte zenean antzoki batera, eta esatezu, antzoki honek edo bertako langilek egin dute lan bat ja publiko bat sortzeko, eta herri honetan ja publiko bat badauka antzokiak, dena dela jungo dela, bertara ikuste, orduan, ja badago leku batzutan notatzen dela, ohituta daudela herrian edo hori hortan jutera, aber zer dagoen, eta gauzak ikustera ohituta daudela edo badakatela ohitura hori juteko. Eta askotan izaten da antzokiak berak egin duen lanarengatik. Eta nik hori asko notatzen dut, noiz den horrelako mintzatu ez. Gero adibidez aurrekin bai asko notatzen da, justu emanaldi honekin, orain justu aste honetan egon naiz gainera eskolentzako egiten emanaldia Gasteizen, eta da buia bat, eta beti daude momentu jakin batzuk, más o menos ja badakigun lan hori reakzionatu duten, edo nuna dituten par, eta adibidez Frantzian, eski pasada bat, nik flipatzez, esatet, hain txikia dira eta ja hain ezberdinak, osea, egon ginen Limoxe zen emanaldi honekin, baina ja hasieratik, emanaldi hasi baino lehen ja bertan, eta eski kulturala da baino, eta hor asko notatu genuen. Orduan, imaginatzen denerako bezala, ikusle bezala ere ezberdina behala, leku ezberdinetan, baina ez dakit. Karo, guk ez dakagu horrelako, feedback bat dago, baina ezberdina da ere, norbalan gainera ez gaude hain gertu edo ez dugu ikusten, hainbeste xerita daude antzokian. Bai. Ez dizute dena ematen. Bai. Nik pixka bizitu izan dugu orain pandemia kontuarekin, jo dugu, Victoria Eugenio jo dugu, Euskaldunan Bilbon, olako antzokietan, Madriden izan ginen azkenekoan baita ere, izan zen antzoki olazar batean, ez dakit eta pixka bat zuen sentipen hori, nahet esan ez duzula feedback hori sentitzen, bai, pixka bat sentitzen duzu, baina jendea xerita eta behia esan niretzako esperientzia oso nahi izan da ere. Ez dakit, beste era bat egiteko baina guapo, Guapo, bai, egia esan. Eta badago lekuren bat, gustatuko litzaizuekena joatea lan bat egitera, edo eszenario bat beti antzoki hau, edo ez, edo kalean ez daki non, edo fabrika batean, ez dakit, ezagutzen ez duzuenen bat, Hola berria. Zer dagoeneko asko ezagutzen dituzue? Beraz, agian zaila da berri bat topatzea. Bai, ez dakit. Edo olako leku batean zerbait egitea gustatuko litzake, teia fabrika batean. Ja, bai. Mentxe dago. Ez dakit? Ez dakit, ez dut segula planteatu. Nik uste dela antzoki gogokorik edo horrela ez daukatela. Bai, gero, nahi askota pasatzen zait ere, gauzak mintifikatzen dituzula, eta askotan igual pentsatzen duzu kontzertu hau izango dela, hostia. Jotzen dugu zaki norekin, eta gaina zaki zer ordutan, eta zaki zer lekutan, eta zaki zer. Eta askotan hori buruan daukazunean, normalean, ez da horrelako kontzertu kristona izaten. Eta askotan ez dezunean espero, batean, kristona da. Orduan da, ezagit. Parrandarekin gauza bera gertatzen da, ez? Ez dut asmorik egiteko eta sekulako nahi duzunean. Hori da, egia da. Lehen Koldok esan du Jone, berak hitzekin eta batzuetan ez dula erraztasunik idazterakoan. Bai. Zuk hitzak zure ikuskizunetan edo sartzeko, baduzu erraztasun, nahiago duzu ni nahiago testurik ez sartzea, ze orain egia da ez, dantza eta testua ere gero eta gehiago agian ikusten da, arazori gabe. Testuarena egia da, izan dela zerbait tokatu zaitela egitea dantzari bezala, segun zehorakin, segun zenekin lanean, testua eukidet. Eta gustatzen zait, baina uste dut ere dantzan badagola testua sartzeko modu bat, edo behintzat niri hortik tiratuko nuke ez dela antzerkian bezala lantzekoarena edo eta kasi gorputzaren estensio bat izango balitz bezala, eta orduan hitza edo ahotsa hortikan jorratzea superinteresgarria iruditzen zait, eta bai gustatzen zait, eta esango nuke, ez erresa, baina bai esango nuke nerearen barruan jun daitekela, eta gero olako testu teatral bat, behin tokatu zitzaidan,
Zaragozako konpainia batekin, zela oso antzerki dantza emanaldi bat, eta ja personajea zeuden, eta oso testu bat ikasi behar nuen, oso eta sentitzen nintzen nola pixkat impostora, nire iz aktorea ezakita. Eta orduan hor bai egontzen pixkaten kontronazo bat ere, nola, eta orduan, baina bai, eta uste gainera orain justo ere nago asko disiplinen arteko gauzanekin eta disiplina eza eta, nun dauden mugak nunez, orduan, ahotsa etortzen bada ere, nik uste dut, baina hori, beste modu batetik etortzea edo. Lehen aipatu dugu, Koldo, momentu batean, estiloen kontua, ez? Edo badagoela, eta agian dantzan ere gertatzen da, ez? Hau dantza garaikidea da, hau klasikoa da, hau ez daki zer da, musikan hau rocka da, hau india da, ez daki pop. Ze pentsatzen duzue horrelako etiketei buruz, edo garrantzia gehiegi ematen zaie, edo, nik egiten dudan, akillo. Edo ez, izan behar dut, hau eta hau. Nola ikusten duzue pixka bat hori? Tokatu zaizue, zuei? Jendiak nolabait beti izen bat jarri behar dio, ez? Estiloari. Gure kasuan adibidez beti stoner jarri digute. Eta ez da, sekula izan gure nahia musika stonerra egitea. Bai gustoko daukagula, ere, baina musika asko entzuten dugu, musika mota asko, eta, lehenengo diskoa kaleratu genunean, kazetari batek jarri zigun rock pozoitxua jarri zigun. Rock pozoitxua, eta beti esaten dugu hori, rock desertiko venenoso edo lako zerbait jartzen diogu gure buruari, ez? Baina jendeak behar du, hori, bat egiten dute hauek, stoner, edo ez, edo pop rock, edo indie, edo, baina nik uste dut hain zabala dela gaur egun gaina gauzak nastea eta guzti hori ezakit, eta gainean nik uste dut urteekin etiketa horiek aldatu egiten direla, ez? Nigo batzen naiz heavy metal edo hori 80garren hamarkadan deitzen zitzaion ACDC-ri, Motorhead, Whitesnake eta Iron Maideni. Eta jodet, neukan hori, ez? Talde heavyak horiek zirela, ez? Eta gero urteekin ezagutu ditut eta sakondu dut bakoitzaren estiloa edo entzun dut beraien musika eta oso ezberdina da, ez? Eta esaten dut, ostia, baina, ACDC da, bai, rock and rolla, bluesarekin, hau da, bai, ikutu heavyagoa ditu, baina, baita ere rock, ez daik, bueno. Eta urteekin aldatu egiten da, izen horiek orain ACDC rock and rolla da, ez dakit, orduan, eta garai batean heavya, orduan, ez dakit, estiloen edo etiketa horien kontua, nik egia esan ez diret kaso handirik egiten, agian bai, kontzertu bat ikustera juten banaiz, jakiteko nondik bideratuko dan. Edo gaur egun zuzenean ja, YouTubeen edo iratzen duzu, ez? Edo Spotifyen entzuten duzu pixka bat. Dantzan ere, esango zenuke badagoela horrelako joera bat edo ez da hainbeste? Bai, dago dantza garaikidea. Eta oso irekia, dantza garaikidearen barruan asko sartzen da, baina hala ere etiketa bakarra da, eta eskerrak dira nahikoa da, baina bai, asko dago batez ere nik askotan ikusten dantza antzerkiarekin dagoela oso markatuta, ez hau dantza da, hau dantzerkia da, eta ja igual garaia da, berdin du edo, baina egia da badagoela batzutan behar hori jakiteko edo etiketatzeko, niri detzezki gehiagik gustatzen, baina. Baduz, ez esan behar nuen igual, gauza bat, noiz baitere hori galdetzen eta hau zer da, dantza da? Zezu, ni dantzatik egiten dut eta dantzari bezala egin dut, baina ez du zertan, ez, berdin du, ez, pixkat hori da, baina, askotan gertatzen da, nik uste dut, dantza garaikidearekin nik ere entzun izan ditudanak, bai, banaldi baten ondoren, ez, ateratzen denen jendea. Dut ulertu, edo zer esan nahi zuten, ez? Horrelakoak, eta esaten duzuna, zuk zer jaso duzu, edo bakoitzari transmititzen dio, transmititu behar diona, ez? Hori nire iritzia, baina horrelakoak sentitu duzu edo ulertu behar hori, ez? Bai,
Bai, nik uste hor ere, ere antzokia zoan zenean igual antzerkiarekin asko lotzen dugu eta antzerki klasikoarekin, ez, trama bat dago, historia bat ulertzearen gauza hori. Baina adibidez, ez dakit, zuen kontzertu batetik ez dut uste inor ateratzen denik esaten, ez dut ulertu. Eta ez duten ezer ulertu, ez dagolako ezer ulertu, baina jada dagoen zerbait, bai. Noski izan daiteke. Zuena iguala ezakit, baina... Bai, iguala ateratzen eta ke guapo eta jasta, eta ez duzu behar ezer gehiago, eta baina nik uste eta agian ere kontestuak egin dezakela, ez zaudenez eserita eta igual ez zaude zu... ez dakit zer den, baina hori oso historia batuta dago. Bai, nik dantza araikidearekin batez ere sentitu dudan. Qué raro. Zerbait, bai, duze abstraktoa. Ja, raroak. Bai, bueltak eta ze gauzak eta... Bai, eta gero igual gehiago denbora ematen du, zuenean sartzeko ez, eta hau zerratik ez dakit. Ba, igual rock kontzertu bat gehiago da, garagardoak, gogo pasa, oitatu, ez dakit. Beste gauza bat da. Izan dituzue erreferenteak zuen bizitzan ibilbide profesional honetan musika aldetik edo eta beste arteren bateko erreferenteak edo margolariak, edo ez dakit, edo dantzariak, musikariak. Izan duzu hor norbait? Bai. Nik pilo bat. Bai? Bai, asko. Bai, ez dakit talde, rock talde, asko, ez dakit niri 70. hamarkada asko gustatzen zait. Nahi esan baino bai punki aldetik edo jarro aldetik. Baina baita ere atzera egin dut, nahi esan 70. hamarkada, 50. hamarkada, talde pila bat. Ezakit edo Jimi Hendrix, edo esandako aipatutako Motorhead, ACDC, edo Ramones, edo Euskal Herrian bertan, Rip, Cicatriz, Kortatu, Negu Gorriak, Zutagar, Sukarra, ezakit. Talde pila bat, eta momentu bakoitzean, batek gehiago, besteak gutxiago, baita ere irudian, ez? Irudian asko fijatzen naiz, ezakit. Bai, gainean ikusten, zerbait nahigabeko zerbait da, horrek deitzen dit niri, ez? Bai musikak eta bai irudiak eta bai zuzeneko energia hori eta guzti hori, ez? Eta azkenean horrek sortarazten du, horrek egiten nau ni, edo nire musika ere, ez? Nik usteet, bestela zerbait berria izango nintzateke. Nik usteet referentzia batzuk beti dauzkagula, ez? Nik usteet arlo guztitan, bai eta ere margolariek, edo diozun bezala, edo dantzariek, edo antzezleek. Nahi gabe, ez? Bai. Logikoak nik usteet, bai. Bai, eta aldatzen doa zela referente horiek, ez? Ni egia da pentsatzen 15 urterekin ezkan referenteak, askoz urrutigo dauden referente batzu direla, ez? Edo askoz arruntagoak dantzaren mundu esan nahi, ez? Mundu guztiaz ezkan referente antzekoak, bintzat zure giroan edo, ez? Eta nola urteekin referente horiek ez dakit gerturatu bezala egin dira, esan nahetena dagian, ezagutzeko aukera izan duten pertsonak izan dira nire referenteak, edo beraiekin lan egiteko aukera izan duten jendea edo... Eta bai, aldatzen doan zerbait bezala da. Bai, gaina nik pentsatzen dut ere irekia izan martzezela, hortan, ez? Eta ez bakarrik talde zarretatik edo zu baino helduagoak direnetatik, baizik eta baita ere gazteagoak, ze gazte pila bat daude orain gauza berriak egiten ere. Eta niri eguneratua egotea gustokoa daukat, ez? Talde berri bat, gaztetxo bat ikusten badet eta entzuten dut, eta begiratzen dut, bilatzen dut, eta entzuten dut diskoa. Eta ez guztiona, baina batek zerbait berria edo zerbait erakartzen badit, gustatzen zaite. Eta zer da adibidez disko bati edo eskatzen diozuna edo musika bati eskatzen diozuna? Zerbait sentiaraztea, ez? Edo zerbait berria esatea edo bai. Edo baita ere gustoko daukat, agian ez daukat hain gustoko, baina grazia egiten dit bere irudiak, edo bere... ezakit. Eta esaten, zer dioena, venga, entzungo dut, eta ezakit, ondo dago. Zure kasuan adibidez, ikuskizun batera joaten zarenan edo, zer da, erakartzen zaituena edo deigarri?
akaso sentiaraztea, azkenean ikuste dut arteekin ez, Bai, sentitu nahi pixka, dugula, bai. eta horretarako egiten direla ere, ez? Ikusleak, entzuleak edo dagoen beste horrek zerbait sentitzen. Bai, eta ez dakit nahitu inteligentzia fisikoa edo ez dakit bai gauza planteatzeko moduak, hori zera finagoa korriente batzutara edo bezetara eta baina bai zer eragin izun. Momentuan ere gaina zu nola zauden ere asko aldatu daiteke zure esperientzia momentu horretan. Hola, bukatzeko ze uste dut amaiera aruntze edo iristen ari garela, disko bat. Ze zaila ez da, nik enuke jakingo erantzuten baina, nik bosta egiten dut, bazpare, disko bat. Jode, oso zaila da. Edo disko asko. Bai, disko asko, zakit, a ber, bueno, abeida, esango dut zerbait, berria, eta euskalduna gainera. Azkenekoa, bueno, bi esango ditut. Bulk adibidez, orain dela 2 aste egon zirela Dabadaban jotzen, bueno, negotik ezagutzen dituen ere, baina adibidez iruditzen zait kriston diskatu batea dutela. Eta bestea izango zen BAP eta talde hauetan ibilitako jendea, Gailu, beste diska bat atea dute baita ere, orain dela hilabete batzuk, eta nire ustez kriston diskatu. Horretak entzun nahi baditu, bi disko behar. Euskaldunak gainera. Bai. Zuk diskoren bat edo musika hola zerbait aipatzeko? Dantza ikuskizun bat. Akaso, berdin? Ez dakit, orain zesan. Ez da beharrezkoa dela. Bitu, justo gaur ikusi gainera estena jaialdian programatuta dagoela eta ikusi nun de ferian Alakranen Makers, bueno, antzerkia da, baina esan dugunez etiketak ez dutela, Oskar Gomez Matarekin, eta oso gomendagarria. Bueno, bagian gomendio hauekin utziko dugu saioa. Eskerrik asko, niretzat plazer bat izan da, zuekin egotea, zuek pixka bat gehiago ezagutzea, beraz eskerrik asko. Eskerrik asko zuek, eskerrik asko. Ni esker.